urte terdi Berlinen ibili ginen. Berlinen konturatu ginen mugikortasun jasangarria oso aurreratua zutela, eta honea bueltatu ginean ikusi genuen etzela mugikortasun jasangarria ez zegoela horren aurreratua. Soka barruan, erronka honi nola aurre egiten hasi ginen pentsatzen, eta hortikan suertatu zen Olatu Berda izeneko proiektua. Proiektu honen helburua bai herriei eta bai hiriei laguntzan datza. Beraien mugikortasun jasangarriago batera bihurtzen. Behar hau Europa mailan ezarri zuten lege batetik dator. Lege honek diona da, 50.000 biztanle baino gehiago dituzten hiri eta herriek emisio basuko zonalde bat eduki behar dutela. Arazo honi aurre egiteko, orain arte, udaletxeei mugikortasun ikerketak eskaini dizkiegu. Gipuzkoa mailan, bai Iruneko eta bai Donostiko udalekin lan egin dugu. Donostiko ikerketa hain ostian aukera sortu zitzaigun Mondragon City Challengeen parte hartzeko, eta iruditu zitzaigun Donostiko egoera aztertu ostian aukera honena egoerari aurre egiteko erabiltzaileen kooperatiba bat sortzea zela. Horregatik postua egin dugu Mondragon City Challengeen egoera honekin aurre egiteko, eta orduan aztertu dugu Donostiko egoera nola izango zen erabiltzaile kooperatiba patinete flota batekin, eta lanean ibili gea hori aurre eramateko, eta gaur egun egoera honetan gaude finalerako klasifikatuta talde kolonbiar bat eta estatubatuar batzukin.